superaitona naiz. Oso zaharra naiz eta lanbidez eroia naiz. Gustoko dut perretxikoak lapurtzea, dantza egitea eta marrazki bizidunak ikustea. Askot maite naute, medikuarenera joango naiz afalostean. Biziki gogoko dut aditza lantzea. Honelakoa da nire bizitza. Superaitona. Arrano pola haur batek nire laguntza behar du. Zer gertatzen zaizu? Lagundu superaitona! Emakume zahar batek zapokoa lapurtu dit. Baina, nola da posible? Oso emakume indartsua zen, oso pisutsua zen alagaina. Lasai motel zure pultsa aurkituko dut. Itxaron hemen, berehala itzuliko naiz. Zein zen nire bete beharra? Aurra lagundu behar dut. Guazen. Baina, zede montre da hori? Amona horrek zakutu dara. Poltsa hori zurea da. Motxila. Hemen daukadan hau. Lapurtu berri dudana. Bai, nirea da. Barkan azazu, emakume galanta. Beste bat zinerakoan galdetu dizut. Gabon. Gauza bera edo baita zuri ere. Itxer momentu batez. Motxila lapurtu badu ez da berea. Lapurra! Lagundu! Zelako dilema nirea. Emakumea hiltzen ustea edo zakutu berreskuratzea. Erortzear nago! Mila esker laguntzeagatik. Oso esku zabala eta jatorra zara. Pertsona ona eta zintzoa, alegia. Zu oso pertsona ona zara, bistakoa da. Esker mila superaitona. Betirako izango zaitut buruan. Aio! Bena, itzultzeko ordua iritsi zait, berandutu baitzait. Akerraren biadarrak nor lapurtu dit erlojua. Zikin ustela?